Iker lagunok, batu zaitezte teknologiaren aria deskora pilatzera. Guk ez dugu denbora galtzea atsegin, badakigu zenba balio duen eta. Beraz, guazen arira. Gaurko saioan, enpresek hainbeste bilatzen duten talentuari buruz hitz egingo dugu. Badira, talentua falta dela diotenak. Beste batzuk, gazteok, lanerako gogorik ez dugula esatere ausartzen dira. Izan ere, adituak omen gara edozein oztoporen aurrean amore ematen. Guzti hau diotenak ikerlanera gonbidatu bako genituzke. Hemen errealitatea oso bestelakoa bai da. Gai honen inguruan hitz egiteko gaur gurekin Mikel Armentian dugu. Ikerlaneko ikerlari ohia eta gaur egungo Cegasako langilea. Besterik gabe, ongi etorri guztioi harira. Mikel, ongi etorri. Eixo, eskerrik asko, Mikel. Lehenik esan behar dut, zure gurasoek gustu ona izan zutela zure izena aukeratzen, Bai. Zureak ere. Eske gauza, justo orain oroitu naizela, uste dut ez dudala nire buru orkestu aurreko saiotan, eta, aurkeztuko naiz ez. Iker lagunok, Mikel naiz. Orain bai, ongi etorri harira. Hasi gaitezke. Zure biblide profesionalaren errepaso txiki bat egingo dugu. Unibertsitatean zaundela, ikerlanen hasi zinen, gero Oronara pasa, gero ikerlanera bueltatu, eta orain Cegasan. Badakigu orain Cegasan oso guztua zaudela, baina, zu hemen berriz ikusita, esan daiteke zerbait falta motatzen zenula, ez? Ze agian kantinako kafeak, solasaldiak, ni... Mikel, eskerrik asko ona gonbidatzagatik. Gauza asko botatzen dira faltan, ez? Lagunak, lankideak, kantina, kafea, elkarteguna, nola ez? Baina, badakizuen bezala, Cegasa Miñanoko Parke Teknologikoan dago, eta oso leku aproposa da paseotxo bat emateko, kafe hartzeko, eta ere kanpoan bazkaltzeko oso leku polita da, eta baita ere Cegasa beste enpresa nabarmena da, eta orduan, falta mota bai, baina oso ondo nagoan ere. Bai, gu ere zu faltan bota zintugun, eta, baina hasi aurretik beste galdera askar bat egingo dizut. Zer da lanean edo langiroan gertatu zaizun gauzarik lotsagarriena? Galdera ona. Beira, ikerlaneko bat botako dut. Bota? Kontseilu sozial baten ostean, lehen kajut bat egiten omen genuen. Eta, galdera bat bota zuten, ni justo sartu berri nintzen, ikerlanen, eta hainbat proiektu Europarretan egon lan egiten, horietako bat sensi bat. Eta galdera, holako zer esatezun, ze proiektu Europarretan egiten da zeldaren barruko neurketak, bai presioa, temperatura eta lau erantzun posible zeuden, eta nik gaizki egin nuen, noski. Eta, hori bukatzaren ari ginela, eta, Mikel, ondo erantzungo zegoen uno, eta nik, ikusi izan nola arrankinean bera nintzen galdera horrekin da. Hori bai, lotxale pasatu nuen bai. Despiste horiek ez dira goxoak. Bai, aste osoko parre izan nintzen. Vale, hori, mila esker hemen egotagatik, eta, galderekin hasiko gara, ez? Bota. Talentua, enpresa guztien ahotan dagoen erronka bat da, ez? Batez ere, enpresa teknologikoetan. Ja, urte batzuk pasadia, baina zuk ikasle moduan, karrera amaitzen zenduenean, somatu zenuen hori zure inguruan? Bai, nabaritzen zen. Esaten zen, falta jende espertua, jende dakiena gauza batetaz, o bestetaz, o ikasketa desberdinetaz. Eta bai, eta horrek ere animatu ninduen gero master bat ikastea eta espezializatzea. Horrekin lotuta, ondo txibatu daiate, ikerlanen sartu zinen
ikasle moduan, ez? Oraindik unibertsitatean zeundela, praktikak egitea zibersegurtasun alorrean. Gero orona joan zinen, master bukaerako lana egitera, ze da zentro teknologiko baten eta enpresa industrial baten artean somatu zenuen aldea? Bueno, ba, alde handia badago, azkenean zentro teknologikoek enpresetarako lan egiten dute, eta beraiei laguntzen diete ezagutza hori ematen, eta bereien produktuak garatzen edo betzen, eta aldiz enpresan, azkenean, zuk garatutako produktuak saldu behar dituzu, ez? Eta hobetu, orduan, alde hortatik bai badago ezberdintasuna. Bai, orduan, ze zango zeunuke presioa, ze dela gehiago ikerkuntza arloan edo Bueno, presioa alde guztietan beti dago, ez? nabaritzen da, bai. Ezberdina, baina... Ezberdina, baina, bai, azkenean, pues, enpresa osea, ikerlanen proiektu ezberdinetar zaude, presio ezberdinak datoz, depende noiz bukatzen die proiektuak, hori badakizu, eta, bueno, gero enpresan, pues, presioa beti dago Ja, dena aurrera eramateko eta dena ondo egoteko. vale. Bueno, gero industriatik pasa ostean, gero ikerlanera bueltatu zinen, baina orain ikasle moduan ez, baizik eta ikerlari moduan ez. Baina justo kuriosoa da, ja, zibersegurtasun arlotik pasa ostean, gero ona, energiaren biltegiratze eta kudeatzera arlora etorri zinela. Ze arlo duzu gustokoen? Pero, a ver, ni orain bateriekin egiten dut lan ez, da ari hori jarraituko dut momentuz. Da, bere garaian, zibersegurtasunaren atala, atera zitzaidan, aukera bat izan zen, ikerlanek proposatutakoa, ni berez potentzial elektronikoa ikasten ari nintzen, eta ez egon hemen potentzial elektronikoko arloan torkirik, baina eskaini zizkiaten praktikak zibersegurtasunean, eta oso ondo pasa nuen, baina bueno, nik nahiago, pues, almacenamenduan. Vale, honen inguruan duda daukat. Hola, entzuten da, zibertsegurtasun arlokoak, batzuk D&D deitzen diete hauei, Dungeons and Dragon arloa. Bideo jokata eta jolasten duzu arlo hortan, edo egiten zen. Hori ezin da esan, Mikel. Vale. Bai, bueno. Frikak nik uste ingeniari guztiak karela, así que, bueno. Bai, hori ezin daukatu. Vale. Ezagutza industriala talentu moduan ere transferitzea posible dela erakusten du zure kasuak, ez? Osea, azkenean ez bakarrik zerbait teknologiko moduan transferitzen dela, baizik eta pertsonak duen jakinduria hori ere transferitu aldela, ez? Nola izen zen transizio hori, ez? Zentro teknologikotik kanpora joatea. Ba, nire kasuan, nahiko kasu berezia izan zen, ni bazkide prozesuan ez nintzen sartu, eta horren ostean, berez, ikerlanen lanen jarraitu nun, eta hortik gutxira Zegasan aldetik etorri zitzaigun eskaera bat, eta nola Zegasa gazte izen dauen, bueno, gazte izalboan, eta ni Gasteiztarra izan da, ba, eskaini ziaten, ba, gustoko nuen entrevista egitea, eta horrela, eta behin entrevista pasata eta bereien aldetik eta niretik okei eman da, trantsizio moduko bat egin genuen ikerlanetik Zegasara proiektu baten bitartez. Bereientzako proiektu batean lan eginten hasi nintzen, eta horren arira, ba, hasi nintzen ara juten pare bat egun, eta orduan jendea hasi nintzen ezagutzen, nola lan egiten duten, eta bitartean, pues hori, proiektu horren arira, ba gero ja ara transferitu nintzen. Sartu zinen ja Zegazara, ja bazenekila guztia, eta zuzenean lanera, ez? Bai. Astetxo hori, adaptazioa astetxo hori izan gabe. Bai, nire adaptazio epea ja kendutan ekan gainetik. Así que, ba, oso ondo izan zen, oso formula bikaina, egia esan, ba, ez zara berria, ja jende zagutzezu, gutxi gora beraz ere ingo duzun ere, así que, bai,
oso prozesu polita izan zen. Eta ondo ikusten zaitut, eta suposatzen dut Zegasan ere guztua zaudela orain, ez? Bai, oso gustora nau. Eta elkarlana ere suposatzen dut ondo ona dela, ze bestela ez zendeke hemen. Hori da, bai. Bueno, Zegasan ere jarraitzen dugu ikerlanekin lan egiten, eta orduan harremanak mantentzen ditut, eta, bueno, Zegasako giroa ere parekabea da, así que... Vale. Urrengo galdera da, enpresek talentua erakartzeko lan egin behar dute, ez? Ze beste gauza uste duzu diela importante talentu hori erakartzeko? Bai, hori gertutasuna, bueno, hori puntu oso pisuzko argudio bada, ez? Mugitzeko eta lanako erakartzeko, baina niretzako ere beste puntu bat da, pues, proiektu erakargarria eukitzea eta erronka bat izatea, ez? Ikasteko aukera izatea eta bueno, azkenean zure inguru, osea, zuke ikasitakoa praktikan jarri ala izatea. Bai. Hori interesgarria suertatzen zait puntu hori, ez? Denbora guztian zerbait erronkatxua zerren zerbait egotea, ez? Eta etengabean zu pertsona bezala eta langile bezala evoluzionatzen joatea, ez? Hori da, nik uste hori oso garrantzitsua dela, gogoak mantentzeko, ez? Eta azkenen hori oso erakargarria da, nire kasuan. Eta, orain atzera begiratuta, eta zure ibilbide guzti ikusirik, ikerlanek enpresei eskaintzen dien balioa nola definituko zenuke? Azkenen ikerlanen pertsona formatzeko aukera bikainak ematen ditu, eta gero jakintza hori enpresetara transferitzeko oso aproposa da, ez? Gero ere, agian gehitzea ikerlanek daukan gauza hon bat da baita doktora gaien, hainbat doktora gai daudela, ez, ikerlanen, eta hauek azteko eta hori giroa aproposa dela, ez? Bai, noski. Eta zein da gakoa zubi hori behar bezala eraikitzeko enpresa eta ikerlanen artean hori gehiagotan suertatzeko, ez? A ber, azkenen enpresek konfiatu behar dute ikerlanen eta hori irabazten da proiektu onak egiten eta azkenen jakintza hori transferitzen jakiten, ez? Bai bileretan, bai informetan eta nik uste hori ikerlanek badaukala eta kantera baita agian, ez? Kantera oso importante da. Bueno, zure kasuan lehenengo D&D arloan, baina gero... Bai, noski. Vale, Mikel, mi esker, errepaso ederra egon du, eta, bueno, orain kantatzea goaz. Prest zaude? Ez. Orain da alabe. Jakin du, baki zuzen den abesti hau? Pues. Willis Drummond da, bale? Ez duzu ezagutzen? Bai, ezagutzen dut, baina ez dut asko entzut. Oso eta leona. Ta, bueno, atal ontarako aproposa. Ze atal ontan bi aukera emango dizkizut, bale? Ta hauetako bat hartu barko duzu. Lehenengo, unibertsitatera bueltatu, lanean jarraitu. Lanean jarraitu. Zuk egindako ikerketa batek mundu aldatzea, baina inork ez jakitea, ala zuk egindako ikerketak ezertarako balio ez izatea, baina mundu guztiak mundu aldatu duzula pentsatzea. Lehenengoa. Umila zara. Bai. Ordu estrak oporretan edo dirutan kobratu? Oporretan. Beti, ez? Beti. Telelana pijamarekin edo normal jantzirik? Normal jantzirik. Bai? Ez duzu pijaman... Ez dut telenan asko egin, baina saiatu naiz aldatzen. Bai, pixkat apurtzeko rutina. Batzuk diote frakabarik ondo dagoela, ez? Zirro aietz. Vale.
Zure ideia honei inork zuri kaso ez egitea, ala bezeroaren aurrean kriston hanka sartzea egitea. Ona hori. Agian bezeroen aurrean hankasartzea. Bai, orduan entzute. Langiro ona, baina gustuko ez duzun lana, ala langiro oso txarra eta gustuko duzun lana. Oso zaila da hori, Dira Bai. palantzako bi... Gainera, nik uste langiro txarrakin ja gustuko duzun lana txartu Hori da, egitela, txartu ez? biltzen da, orduan. Esan dizut aukera bera. Bai, hori da. Langiro gora, nahiko nuke. Venga, azkena, bezeroak bazkaltzera gonbidatzea, ala ikerlaneko nire konpainia. Ikerlaneko zure konpainia, noski. Mila esker, Mikel, ez da hain zaila izan, ez? Ez. Eskerrik asko. Mikel, mila esker podcastotan, tartetxo bat gurekin partekatu izanagatik. Plazer bat izan da zurekin egotea, beti bezala. Ta, ikusentzulei, mila esker, gaur ere gurekin egotagatik, eta urrengo saioan ikusiko gara. Pistaren bat emango diegu, zeri buruz doan? Venga, bota. Zibersigurtasuna, kotxeetan, ikasiko dugu nola hackeatu kotxeak. Ederra. Interesgarria. Oso interesgarria. Besterik gabe, ondo bili, eta mila esker. Agur, eskerrik asko, Mikel.